mendia eta kaleak okupatzera goaz. Badakizuenez, Bilboko konpartzetako lagunok gauza gure erara egiteko joera daukagu. Eta den honetan ez ginen gutxiago izango. Zer daukagu begien aurrean? Krisia. Eta ez edonolako krisia. Baina konpartzeroak ez gara eztabaida antzuetan eroriko. Ez dugu diskurtso luzerik botako. Krisiaren arduradunak eta bla bla bla. Gauza bat baino ez dugu buruan. Gauzak gure erera egitea. Eta horrexegatik bilbotarrei deialdi argi bat luzatzera goaz. Mendia eta kaleak okupatzera goaz. Baina ez dugu egingo orain arte modan dauden formatuetan, ez. Ez dugu ospitalea inguratuko edo eta koloretako zutabeak antolatuko. Gu mendira igoko gara eta Bilboko kaleak kantuz beteko ditugu. Eta ez gara edonolako mendira igoko. Aurkikuntza zoragarri bat egin dugu. Bilbo inguruan Txosnagane mendia daukagu. Bai, ez da gure irudipen soro bat. Txosnagande mendia. Biderdi, Ganetxiki, Larrentzu izenarekin ere ezagutua, Pagazarri eta Ganeko Gorta artean dagoen mendia da, 877 metroko altuera duena. Hemetik, deialdi zabalaz egiten dugu, martxa neurtu honetan parte hartzeko. Horretarako, Bilboko konpartzon web orrialdean eman behar da izena, bikoteka. Eta kontuz, parte hartzaileko kopurua mugatua baita. Martxa, maiatzaren 25ean izango da, goizeko 8:30 aurrera. Eta itzultzeko eguna depende, egoera klimatologikoaren arabera eta indar fisikoen arabera. Ekainaren 8ean, Bilboko kale ezberdinetan, Euskal Herriko kantuzaleek eta konpartzerok doinua emango dugu. Eta 100 pertsonentzako kantabazkaria antolatu dugu. Euskal Herriko kantuzale guztiak apuntatu ahal izateko kontu korronte bat ireki dugu eta honetan 15 euroko ordainketa egin ostean erreserba egiten da. Gure web orrialdean, bilbokokonpartzak.com, kontu korrontearen zenbakia eta informazio gehiago aurkitu dezakezue. Eta kaleari dagokionez, kaleak kantuz beteko ditugu. Ekainaren 8ean 12etan, Arriaga plazatik txupinarekin hasiera emango diogu kantu kale jirari. Talde ezberdinetan banaturik, Bilboko kale ezberdinak kantuz betez. Ordu 2:30 arte. Ordu horretan, Klub Deportibon bilduko gara berriz guztiok antolatu dugun kanta bazkari erraldoian bazkaltzeko. Eta arratsaldeko 6etan, 7:00 kantu girarekin jarraituko dugu eguna amaitzeko. Prestatu zuen ahotsak. Beraz, badakizue, Menditi zein kaletik Bilboko konpartza beti prest. Anima zaitezte gurekin eta Txosnaganera eta Euskal Herria Bilbon kantari ekimenetan parte hartu.